milaka milioi asko uzten dituzte pagatu gabe estatuei, estatuek eta esan nahi baita agintariek eta agintari politikoek ez dute indarrik eta talenturik horiei pagatu erazteko. Estatuen diru sarrera gutxituz doaz eta pagatzen dutena dira lehendik zerga pagatzeaz gain orain diru gutxiago irabazi eta zerbitzu publiko gutxiago jasoko dituztenak. Prekarizazioa eta guzti horrekin. Horren kontrako salaketa eguna antolatu zuten urriaren 12an eta orain egin nahi dute pauso bat aurreago zentratuz Amazonekin.